Ongi etorri guztiak eta guztiok. Ongi etorri guztiok eta guztiak. Zu Irene Arraratz Lizeaga zaitugu. Eta zu berriz Maialen Berasategi Katalan. Eta teknikari gaur. Arantxa Artola Aldan Ondo. Hauxe duzue, ez errez eta festa. Direnak eta ez direnak hitzetara ekartzeko saioa. De balde festa preparatzen dut nik nahi dedan ordua. Ez errez eta festa. Gaur, poesia fosildua. Metafora zera da. Zerbait izendatzeko beste zerbaiten izena erabiltzea. Aristoteles. Hizkuntza pentsamenduaren jantzia da. Metafora horren bidez definitu zuen Samuel Johnson idazleak zer den hizkuntza. Posible ote daba metaforarik gabe ezer definitzea. Definizioa ez ote daba azken batean metafora luze xamar bat. Hizkuntza ez da metafora bakarrik, baina hizkuntzan asko da metafora. Lehen begiratuan ematen duen baino askoz gehiago. Hizkuntza azken batean metafora sare bada. Irudiek, esamoldek, norberaren etorriak eta abarrek osatua. Eta alaxe gertatzen da gainera hizkuntza guztietan, zeinek bere irudisarea baitu. Lehenago agian bizpahiru aldiz bakarrik esan dugunez, berriz ere esango dugu. Juan Garziak dioen bezala, hizkuntza bakoitza da osorik esapide bat. Edo beste modu batean esan da. Hizkuntza bakoitzak ditu bere metafora bereziak. Gainera, hitzik arruntenak ere metaforak izan daitezke. Eman dezagun, euskararen adibide sorta bat, gorputz ataletan oinarritua. Har dezagun, esaterako, begia. Izaki bizidun askok ikusteko darabilgun organoa da begia, noski, baina begi hitza metafora bihurtua zaigu, aspaldi, eta beste gauza batzuk izendatzeko ere balio du. Hortxe ditugu, bestea beste, kate begia, itur begia, zubiaren begia. Eta ahoa hartzen badugu berriz, hortxe ditugu ibai ahoa edo bi ahoko ezpata. Edo besoa, aulkiaren besoa. Edo oina, bertsoaren oina, orrialdearen oina, argazki oina. Edo burua, baratxuri burua, letxuga burua, hiltzearen burua. Arta burua, txori burua. Bueno, eta horiek baino pixka bat solemneagoak, bihotz hitza oinarri hartuz osatuak, ezta? Bihotz altxagarria, edo bihotz aurratu, eta bihotz herriare bai. Hiztegia eta gramatika atzerritar batek ere menderatu ditzazke. Ta behar bada, bertako askok baino hobeto. Baina beste zerbait falta du horrek oraindik, hizkuntzaren jabe osoa izateko. Beste zerbait horrek, hiztegiak eta gramatikak baino lan gehiago emango dio. Ta behin ere ez du ikasiko bertakoak bezin ondo. Beste zerbait hori, esaerak ditugu. Hiztegi eta gramatikak geldiantza bat dute esaeren aldean. Mundu estatiko baten berri ematen digute. Baina mundua bizitzaren eta bizidunen lekua ere bada, eta bizitzaren berri ere eman behar digu hizkuntzak. Egiteko hori, esaeren bidez egiten du gehien bat. Esaerak munduko dinamikaren berri ematen digute. Hortarako, irudi edo metaforaren batez baliatzen dira askotan. Antonio Zabala.
esaerek munduko dinamikaren berri ematen digutela zioen Antonio Zabalak hor. Eta arrazoi, baina zer gertatzen da hizkuntza bati mundua ez, baizik globalizazioa gainera datorkionean? Nahi baino gehiagotan indartsuenaren legeak, hau da, indartsuenaren mundu ikuskerak eta iruditeriak besteren metaforak baztertu eta bereak ezartzen dituela. Bai horixe. Batzuetan baita astroei sexua aldatzeraino ere. Joserra Garziak bere kurrin-kurrun bitaeko txatal honetan azaldu zuen moduan. Eguzkia amandre da euskal tradizioan, eta sutondoko ipuinak amandre ipuinak dira. Euskarak ez du horrelakoetan generorik markatzen, eta batera zein bestera egin zezaketen berez gure zaharrek. Eguzkia amandre zein aita jaun irudikaturik. Baina amandre egin zuten, eta eguzkia hizkuntzan generorik ez duen arren, andrazkoa da euskaldunontzat. Baina egizue saioa, eman de ereduan ari diren aurrei eguzkia nahi duten bezala irudikatzeko aukera. Eta ikusiko duzue gehienek gizonezko irudikatzen dutela. Eta gaitzerdi, aita jaun irudikatuko balute, baina ez, sasoi beteko gizonezko irudikatuko dizute gehienek. Ez dago urrutira joan beharrik horren arrazoia aurkitzeko. El sol, le soleil. Ukatu arren, barrena jaten ari zaizkigun auzo hizkuntza bietan da eguzkia gizonezko. Globalizazioak gauzak berdindu bai, baina ia beti kasualitatea alde bertsurantz berdintzen ditu, betikoak betikoen gainean. Garziak dioen horrexegatik da importantea bereiztea, beti esaten dugun bezala, kalkoak eta alferrik kalkatutakoak eta metaforak balima dira, berdin. Batzuk beharrezkoak dira eta hizkuntza guztiek hartzen dituzte, hizkuntza bati ez daukan zerbait ematen diotelako. Halakoek modu ematen digute gaur egungo munduaz, beste dozein hizkuntzak bezala hitz egiteko, eta ia dozeinak ulertzeko moduan gainera. Hain zuzen nazioartekoak direlako. Hortxe daukagu, adibide pare bat aipatzeko, patata beruaren metafora edo esamoldea eta txeke zuriarena, esate baterako. Bai, are gehiago, Jorge Luis Borges idazleak dio, badirela eredu edo patroi metafora batzuk, oso klasikoak, ez kasik unibertsalak direnak, hizkuntza eta kultura askotan erabili izan direlako, aspalditik. Bai, begiez aritzeko, izarren metafora erabiltzea, adibidez, unibertsala omen da. Edo bizitza ibaia dela esatea. Gogoan izan, Heraklito eta Jorge Manrique eta Robert Frost. Zenbat. Edo loa, ez, adibidez, heriotzaren metafora moduan erabiltzen da, askotan. Eta sua berriz, borrokaren metafora gisa. Hori da. Irudi horiek guztiak, ez baitugu aztu behar metaforak azken batean irudiak direla, irudi horiek guztiak nahiko unibertsalak dira, klasikoak esan dugun bezala, aspaldikoak. Eta beste irudi batzuk berriz, behar bada berriagoak dira, eta berrikiago geuretu ditugu. Zuk aipatu dituzu, patata beroa, txeke zuria, eta bar. Alakoak azken batean kalko komenigarriak ditugu. Bai, hoxe. Alferrik kalkatutako irudiak berriz, zapaldu egiten dute, hizkuntza batek zerbait esateko daukan modua. Batzutan baita desagerrerazteraino ere. Eta are gehiago hizkuntza gutxituetan. Baina ez alakoetan bakarrik hizkuntza boteretsuenek, hau da, boteretsuenen hizkuntzek beste hainbeste egiten diete hain boteretsuak ez direnei. Esaterako ingelesak frantsesari eta abar. Edo isilean desagertzen doan
espezie bereko bipiztia etzan elkarri itzala janez elkarri itzak janez elkarrekin desagertuz isileraz. Entzun duzu, espezie inbaditzaileen eta inbadituen atalaren sintonia ederra genuen hori. Izan ere, metafora eta esapideetan ere badira, makina bat adibide esan dugu lehen ere, eta pare bat aipatuko ditugu gaur. Esate baterako, euskaldunok zenbanaka kontatzen dugun, edo genuen, hori da adibide interesgarri bat. Ematen baitu arrautza kaxa askotan azkenaldian gertatu den murrizketa misteriotsua iritsia dela euskarara ere. Bai, euskeraz, ugaritasuna adierazteko dozenaka erabiltzea izan da normalena oraintsu arte. Dozenaka lagun bildu dira plazan, dozenaka arau hautsi dituzte, baina gaur egun berriz, asko zabaldu da esatea 10 lagun bildu direla, 10 arau hautsi direla. Eta, ze izen sasi zientifiko jarriko genioke 10 inbaditzaldi horri, Irene? Olgetan benetan ari garenez, ze irbitzen zaizu duodekin kenbiz. Ona, matematika pixka bat jakin behar dago, baina gainerakoan oso. Latin pixka bat, baina oso gutxi, asko jakinezkio sobrante. Hori da, bai. Eta tira, beste adibide bat, oraingoan arrautzekin zerikusirik gabekoa ustez behintzat, geratzeko etorri da. Esamolde zabaldua bezain ambiguoa. Zeren demagun esaldi hau. AHTA geratzeko etorri da. Hori entzun eta zer ulertuko genuke. Norbaitek ez duela HTA gogoko eta ura geldiarazi nahi duela, ala HTA hemen dela eta hemen izango dela aurrerantzean ere. Alegia, uler dezakegu gauza bat, baina uler dezakegu justu kontrakoa ere. Toki guztitan noa trenen aldetenen, berdin zait ordu erdin edo ordu beten. Kotxen ez naiz eunero bialdiz maite mintzen, jendei beida ta entzuten juten naiz poz arren. Trenen, noa aldetenen, trenen, pasatzen det feten. Edo zein hizkuntzatan hitz egitean ibiltzen gara trikitraka metaforaren trenean. Bai, metafora txarra bururatu zaitorratik barkatu. Esan dezagun soilago bada espada. Hizkuntza guztia daude metaforaz beteak. Batzuk agerikoak dira, eta beste batzuk berriz oharkabean pasatzen zaizkigu. Hain gaude, oituta, haietara, ez ditugu ikusi ere egiten. Izan ere Borgesek hitzaldi batean esan zuen bezala, batzuk bizirik daude, irudizko zentzuari oso modu agerikoan eutsita, eta beste batzuk aldiz hilik, irudizko zentzua galtzeraino ihartuta. Are gehiago, aurrez, Leopoldo Lugones poetak esan omen zuen hitz guztiak direla metafora hilak. Eta Borgesek gero horretaz mintzatzean gehitu zuen, baiestapen hori bera metafora bat dela. Metafora hilen gaineko metafora bizia, kiribilean. Bai, eta kiribilean iztunok askotan ez gara askoriko hartzen zeinen metaforikoak diren barra erabiltzen ditugun hitz batzuk. Adibide soil batzuk emango ditugu. Zurtu eta harritu. Ezustekoena izan da ere, inorez da harrizko bihurtzen medusaren begirada elgarriak jota. Baina alere, ederra da, metafora. Bai horixe. Eta besteak beste, badira hitz batzuk gaur egun adiera abstraktuan edo erabiltzen ditugunak, ez, metafora bihurtuta, baina jatorriz gauza materialak eta arruntak izendatzeko balio zutenak. Garai eta bizimodu jakin batzuetako hitzen edadura semantikoak edo dira alakoak. Burura datozkit esate baterako alor, ardatz,
ataka, ale, garatu, uztartu, jorratu. Berez, nekazaritzaren eta abeltzaintzaren munduko hitzak denak ere. eta gauza oso materialak izendatzekoak gainera, baina pentsa, gaur egun neurri handi batean zentzu abstraktuan erabiltzen dira. Bai, askotan gainera. Eta beste adibide bat, izerdi patxetan egotea. Nik neuk behintzat askotan aditua eta erabilian nuen metafora ihartu hori, baina oso berandu arte nintzen konturatu kaleumeani, zer zen, benetan patx hori. Sagarra, matxa eta antzeko fruituak sakatu ondoren gelditzen den ondarra edo ondakina da, berez patxa. Bilaguneko kuadrilla, izerdi batzetan, nahiko izango dira arratsalde honetan, honetan, Hitz asko dira metafora hilak, edo beste alde batetik begiratuta, hitz asko dira beste hitz batzuen itzulpenak. David Belos itzultzaile eta divulgatzaileak dioen bezala. Are gehiago, Belosen ustez hizkuntza bat jakitea zera da. Gauza bera beste hitz batzuekin nola esan jakitea. Alegia, gaurko saioko ariari tiraka, esan genezake hizkuntza bat jakitea dela azken batean metaforak erabiltzen jakitea. Izan ere hiztun guztiok mintzatzen gara, metaforen bidez, konturatu edo ez konturatu. Hortaz, modu oso esageratuan esan da, eta barka dieza datela mesedez poetek, hiztun guztiok gara poeta xamarrak, ez da? Esageratua bai, baina ez da metafora txartxarra ere. Ez, trenarena baina hobea bai bintzat. Dezentez hobea poeta ez garen ontzat bintzat. Hitzen eta hizkuntzen kontu honi denboran oso atzera eginez erreparatu ezkero, zera esan daiteke. Genesian bezala, aurrena hitza zen, aurrena metafora bizia zen. Hori da gizakiak sentipentsatzeko duen modua, zilegi bazaigu Iñaki Segurolaren moldean esatea. Gero berriz, hitza eta esateko modua ihartzean, hizkuntza bera sortu zen, poesia fosil bihurtua. Bai, eta oso ados dago horrekin Richard Dawkins zientzialaria ere. Mila 854ko poeta saiakeran, honela esan zuen Ralph Waldo Emerson, filosofo eta poetak. Hizkuntza, poesia fosila da. Agian hitz guztiak ez, baina asko eta asko behintzat, metaforak izan ziren hasieran. Guk, gizakiok, eta honetan bakarrak gara animalia guztien artean, metaforarako doain poetikoa dugu. Gai gara, gauzek beste batzuen antza duten ohartzeko, eta erlazio hori akuilu gisa erabiltzeko gure pentsamendu eta sentimenduetarako. Horra hor, imaginatzeko doainaren alderdietako bat. Behar bada, hori izan zen gure espiral koevolutiboa abiarazi zuen funtsezko berrikuntza. Hitzez oinazea tantoka, kristaletan lambroa bezala, hitzez tantoka, kondensatzen utziko dut, hitzez tantoka, hitzez. Zer gertatzen da hitzez? Hau da, literalki, itzultzen badugu hizkuntza batean idiomatikoa den esapide edo metafora bat. Gerta daiteke itzulpen xelebrea egitea, edo itzulpen guztiz antikomunikatibo bat egitea, hartzailei ulertezina eta zentzugabea egingo zaiena. Bai, baina aldi berean jatorrizkoan hizkera arrunta den hori, alegia metafora hila den hori, deigarri suertatzen da xede hizkuntzan, eta batzuetan ederre ere suertatzen da, are poetiko ere.
Adibidez, Homerok itsaso ardo kolorea erabili zuen. Ez dakigu garai hartan esateko esamoldei hartua zen hori, baina argi dago euskarara itzultzean, eta gure inguruko hizkuntzetara itzultzean berdin, metafora bizia da, izan ere jatorrizkoan agian ez dagoen efektu edo indar bat hartzen du. Bestela esan da, metafora hila zena piztu egiten da. Azken batean Borgesek zioen poesiaren asmoa ez dela magia sortzea txanpon logiko batzuen truke? Ez, haren iritziz poesiak zera egiten du. Hizkuntza bere iturburura itzularazi. Eta horrela, esan bezala, hizkuntza batean liluragarri gerta daitezke, beste hizkuntza batean guztiz fosilduak dauden metafora, guztiz normalak diren esapideak eta alaxe diosku, Borgesek behintzat. Baina ez pentsa, idazle guztiak hain metafora zaleak direnik. Ez, denetik dago. Aldekoak badauden noski, baina kontrakoak ere bai. Edo hobetu esan da, batzuek gehiago erreparatu diote metaforaren alde ederrari, eta beste batzuek berriz ohartarazpenak egin izan dituzte metaforen inguruan. George Orwellek adibidez hitz egin zuen, bai, metafora hilez, baina ezin esan oso liluragarriak iruditzen zitzaizkionik. Orwellek esaten zuen badagoela hondakindegi ikaragarri handi bat metafora maiztuz betea. Eta metafora horiek guztiz galdua dutela iradokitzeko gaitasuna, eta arrazoi bakarragatik erabiltzen direla. Nork bere esaldiak asmatzeko lanak kentzen diotelako jendeari. Bai, alferkeriagatik ez, nolabait esateko azken batean. Gainera Orwellek nolabait hartaldekeriarekin ere lotzen zuen metafora batzuk behin eta berriz erabiltze hori, ezta? Eta bazekien zerbait horretaz, ezta? Esango nuke. Azken batean talde bateko kide sentitzeko, irabilitzazu. Talde horrek darabiltzan metaforak, irudiak, esapideak, modarekin bat egingo duzu, hartara. Nonbaitarra izateko bidea da hori, normala izatekoa. Bai, egia esan, harritzekoa ere ez da, batzuek alako ezin ikusia izatea, alako metafora fosilduei, errepikaren errepikaz, indar eta txinparta guztia galtzen dute, eta orduan akabo xarma, badakizu, bikote eta matrimonio eta bezala. Azkenean alako metafora asko estereotipo huts bihurtzen baitira. Eta estereotipoa holan baztezen hitzetan definituta, zera besterik ez da. Hitz errepikatua xarma guztia kenduta, entusiasmo guztia kenduta. Jose Garziak ederki esplikatu zuen hori, Jendaurrean hizlari liburuan. Ez dago esapiderik behin betiko poetikoa denik. Esapide poetikoak higatu egiten dira erabiliaren erabiliz, eta esapide aurre fabrikatu bihurtzen, barne tentsioa galduta. Bere garaian poetikoa izan eta gerora aurre fabrikatu bihurtutako esapidei, esapide poetiko fosildu esaten zaie. Borgesek zioenez, bere maitearen hortzei, perla, deitu zien lehen hiztunari, poeta gorenaren gradua aitortu behartzaio. 20. mendean, bere maitearen hortzei perla deitzen diena aldiz, erremediorik gabeko idiota baino ez da. Metafora hilak estereotipo bihur daitezke, edo besterik gabe klixe. Komunikabideetan eta gabeltzanok badakigu zerbait horretaz, eta komunikabideen klixeak sufritu behar dituzuenok ere, bai. Alaxe da, klixe maiztuak ere metaforak izan ohi dira, aho zabalduak edo testuz-testu. Eta zenbat eta zabalduago, orduan eta indar gutxiago. Eta bideetan alde batetik beti gomendatzen da alakoetatik urruntzea, baina edabideek beste aldetik eta zoritxarrez beti martxan daukate, klixe aspergarriak sortzeko eta zabaltzeko makina. Alfredo Serra eta Edgardo Ritako kazetariek oso ondo esplikatzen dute hori. Bai, haien hitzetan, klixeak heldutasun faltaren eta nagikeria mentalaren erakusgarri dira, eta kazetari batek dela denbora faltagatik, dela inertziaz. Ohitura hartzen duenean, halako bizioekin konpontzeko
idaztean azaltzen zaizkion arazoak, orduan erdipurdiko kerian erortzen da zuzenean. Bai, gure estilo liburuan badugu alako klixe gogaikarrien bilduma koiskor bat, ezta, nahi duenak. Nahi baino handiagoa. Bai, egia, eta bai, esperientzian oinarritua, nahi duenak kuskusiatu dezala, seguru alako asko ezagunak egingo zaizkizuela. Demagun, adibidez, ez? Beti pilotarekin gora eta bera gaude, baina pilotaria ebakuntza gelatik pasatuta atera da kantxara, baina sensazio onak izan ditu eta finalerako txartela lortu du. Hori bai, hori ezerrez eta festa. Begira nolako klixe mordoska, zertarako eta esateko pilotaria operatu egin dutela, baina ondo jokatu duela eta finalerako sailkatu dela. Pilotaria danzan, bi bala eta pilota, bi pilota eta pala, jantzi baino jantzia, kendu gerrikoak, zurdina nigorria, zepillo eta bizia, orain dator honena, let's party otarzan. Bi pilota eta pala, ze metafora sotila, hor kaukorikurako lagunek, Bai. Zorionez, borrometarako ere erabiltzen ditugu, askotan metaforak, baina ez dira berez txantxetako gauza, edo ez bintza kontu usala. Izan ere, erabiltzen ditugun metaforek agerian usten dute nola ikusten dugun mundua. Beti esaten dugun bezala, gauzak nola esaten ditugun horrek asko esaten dugutaz. Nola esan ura izan? Hainbeste nuke esango, baina pixka bat, bai. Metaforekin gainera beste hainbat kontu linguistikorekin gertatzen dena gertatzen da. Moden arabera ere erabiltzen ditugula, alegia. Adibide bat, hau ere beste atal batzutan de xente aipatu dugun liburu batetik hartua. Tere Maldonadoren Hablemos Claro liburutik. Maldonado gogora dakarkigu lehen feministek beti aipatzen zutela emakumeak askatzeko borroka. Eta orain berriz, emakumeak alduntzeaz jarduten dutela. Askapena eta alduntzea bilak dira metaforak nolabait ere, baina konotazio arrunt ezberdinak dituzte. Inolako dudarik gabe bai, gogoetarako perlatxoa hortxe. Eta aizu, Maldonado metafora topografiko ez ere, bintzo da liburuan, ez da? Konturatu bazarete, leku fisikoa adierazteko hitzez josiak ditugu, gure diskursoak. Hortxe ditugu bideak, bide horriak eta bidegurutzeak, mugak, ertzak eta periferiak, kartografiak eta mapak, eta zer esan, erdiguneaz. Betea dagoela. Bai, bete-betea. Eta zenbat aldiz ez dute dugun aditu, era berean, beste metafora bat, hots. Emakumeon gorputza borroka zelai bat dela. Okerez panago, Barbara Krugerrek horrela izendatutako irudi hartaz geroztik zabaldu zen esaldia, eta gerraren esparruko metafora bat dakar, oso ahaltsua. Eta gerra aipatu duzunez, gero metaforek agerian uzten dute nolako ikuspegi belizista dugun munduaren eta bizitzaren gainean. Gerratik eta militarren mundutik suelto hartzen ditugu eta metaforak. Bizitzan, ez dakit, jolasari leku handiago emango bagenio, esaterako, akaso aur jolasetatik abiatuko ginateke metaforak osatzeko. Baina horren ordez, gerratik hartzen ditugu asko eta asko. Eta bada zerbaiten adierazgarria hori. Saio osoa daramagu, haren izenik, esan gabe,
Baina nola egin metaforei buruzko saio bat Susan Sontag aipatu gabe? Beste gai mamitsu askorekin batera, Sontagek sakon landu zuen metaforaren gaia, alderdi askotatik begiratuta gainera. Arekin ados egon zeinez, ezin ukatu zer pentsatua ematen dutela haren hitzek. Besteak beste aztertu zuen zer nolako metaforak gogoko zituzten adibidez. Faxistek, ezta? Bai, pentsa. Esaten du, buruzage faxistek joera handia zutela sexu metaforetarako. Haren hitzetan, Nietzscheri eta Wagnerri bezala, Hitlerri iruditzen zitzaion masak entitate femenino bat zirela. Eta hortaz, masak sexualki menperatzea zen harentzat agintea. Masak bortzatzea. Kontrara ezkerreko mugimenduek, eta beti ere Sontagen iritziz, iruditeria asexuala edo omen dute? Ustezko paradoxa bat gertatu omen da hor. Baten batek kontrakoa pentsa lezaken arren, eskuineko indarrek naiz eta hitzez bintzat puritanoak izan, eta naiz eta egitez errepresiboak izan, batez ere bestekin. Ezkerrekoek baino gainazal erotikoagoa izan omen dute, Sontagen ustez. Urkiola ganeko paguen onduen, goguen aldaukazu zerregin genduen. Sontagek faxismoaren metaforen eta beste arlo batzuetakoen inguruan plazaratu zituen ideiek bai, baina batez ere gaixotasunen metaforez egin zituen gogoetek izan dute oihartzuna. Besteak beste bi saiakera mamitsu idatzi zituen horren inguruan. Gaixotasuna eta haren metaforak izenekoa bata, eta bestea are espezifikoagoa, iesa eta haren metaforak. Eta lan hoietan metaforen ederraz ez, baizik metaforen arriskuez hitz egin zuen. Hori da. Sontagen hitzetan metaforak operazio mental oso aspaldikoak dira. Filosofia eta poesia bezain aspaldikoak. Eta adimenaren parte handi baten mintegia iruditzen zaio metafora. Eta hor sartzen ditu baita adimen zientifikoa eta adierazkortasuna ere. Horregatik aitortzen zuen ez dela posible metaforari gabe pentsatzea. Baina era berean uste zuen hobezela metafora jakin batzuetatik urruntzea. Sontagek aztertu zuen batetik nola erabiltzen diren metaforak gaixotasun jakin batzuei buruz mintzatzeko, eta bestetik nola erabiltzen diren gaixotasun batzuk, gaixotasunak berak metafora gisa beste gauza batzuei buruz hitz egiteko. Esaterako, berak zioen erretorika politikoan asko erabiltzen direla irudi patologikoak. Eta hori guk ere ikusten dugu gaur egunero. Zenbat aldiz ezote dugu entzun adibidez, hau edo bestea minbizi badala. Indarkeria matxista minbizia dela, terrorismoa minbizia dela. Eta Sontagek dioenez, nazientzat, hasieran behintzat, arraza jatorri mistoko pertsona bat, sifilitiko baten parekoa zen, judutasuna sifiliarekin konparatzen zuten, eta aurrerago, esan dugun bezala, errotik erauzi beharreko minbizitzat jotzen ere hasi ziren. Nazien iruditerian tratamendu gogor bat erabili behar omen zen juduen kontra, minbiziaren kontra erabiltzen denaren antzekoa. Baina Sontagen ustez, minbizia hizkera politikoan erabilita fatalismoa sustatzen da. Eta esan bezala, neurri gogorrak hartzea justifikatu ere bai. Eta jakina, segun eta nork darabiltzan, halako metaforak erabil daitezke adibidez, genozidio oso bat justifikatzeko ere. Izan ere, minbiziaren metafora alde guztietako joera politikoek erabiltzen dute. Eta halako metaforek gainera gaixoei berei ere ez diete, bat ere mesederik egiten normalean. Ona hemen, Sontagen ohartarazpena. Metafora egoki bila ibiltzen gara, bere osoan adierazi nahian erabateko edo guztizko gaizkia. Gaixotasuna dutenentzat ordea, bat ere mesederik ez, haren izena etengabea dituta. Gaitz guztien laburpena, balitz bezala.
Oso zentzu mugatuan baizik ezin da esan halako gertaera historikoa edo halako arazoa gaixotasunen gixakoa dela. Eta oso narrasa da minbiziaren metafora. Konplexua dena simplifikatzera bultzatzen du. Eta bertan goxo egitera. Fanatismora kasik. Sontagi, beraz, iruditzen zitzaion halako metaforak kaltegarriak zirela gaixoentzat, eta, horregatik argitu egin nahi zituen berak. Eriak metafora horietatik nolabait ere askatu. Hori da. Metaforen zama itogarriaz mintzatzen, Sonta. Esaten zuen halako metaforek estigmatizatu egiten zituztela zenbait gaixotasun eta ondorioz baita gaixoak berak ere. Alegia, metaforen eta irudien ondorioak askotan ez direla batere metaforikoak. Tuberkulosiarekin gertatu zena da horren adibidea. Garai batean, hainbeste lotu zen tuberkulosia sentsibilitatearekin eta fintasunarekin, ezen azkenean emakume idealaren irudia bihurtu baitzen. Xik eta xarmagarria zen, tuberkuloso itxura izatea. Eta ez da pasakorra izan, Hor emakumeen moda 1960 markadaz geroztik. Argaltasun zurbil gaixotiaren gorazarrea da. Argi eta garbi. Eta tira, hortaz, zerrenda kurioso askoa osatua dugu, jada, sifilia judutasunaren metafora, tuberkulosia emakume idealaren metafora, minbizia halako erromantizaziorik onartzen ez duten gertakizun politiko eta sozialen metafora. Eta gaitz mentalak ere hor daude. Sontakek zioenez eta iriki komatxoak gaur egun pentsatzen da eromenak ematen diola kontzientziari buru argitasunik argiena. Eta itxiko matxoak. Bai, gaur egun erromantizatu ere egiten dira, ez? Gaitz mentalak gainera askotan. Artistekin eta oso nabaria izaten da joera hori zenbat gustatzen zaigun, adibidez, idazle edo konpositore tormentatuaren figura, ez? Edo artista madarikatuarena. Espaloian etzen da, jende zinguratuta, dramaren erregeak, izkilariz bizitza, dena ondo doala, ospatzeko beldurra, nire itxaron gelan, ametxekan kazora. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela komeni gehiegi pentsatzea. Eta begira, egunak iesi doaz, niri begira. Esan zenidan, jasan ez zinan intzela. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, hortzak ez dututa bedinekatuak, ez dut ikasiko. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, segura ez aspertzea aspertuta, ez dut ikasiko. Saiatzen nahi, ez dirudien arre. Saiatzen nahi, ez dirudien arre. Askotan gaixotasuna estigma da eta tabu ere bilakatzen zaigu. Gogoan izan adibidez, edabidetako klixe hau. Halako hilda gaixotasun luze baten ondorioz. Bai, beti ez, baina askotan minbizia izaten da, gaixotasun misteriotsu hori. Baina ez da izendatzen. Batzuetan hildakoaren intimitatea zantzeagatik edo izango da, baina beste batzuetan tabuagatik, seguru asko. Horrela ordea, gaixotasunaren izenari botere magiko bat ematen zaiola ematen du. Kasik performatiboa. Aipatze usak gaixotasuna erakarriko edo larrituko balu bezala. Bai, tabuek horixe dute, ezta? Besteko edo erabiltzen ditugu, baina ostrukarena egiteko balio dute batez ere, eta azkenerako mesede baino kalte handiagoa egiten ez duten. Gizarte bakoitzean tabua zer den erreparatuta asko jakin daiteke gizarte horren balioei eta moralari buruz. Baina alderantziz jokatzearekin ere kontuz. Izan ere,
gaixotasun baten izena beste esparru batzuetarako kontzeptuak izendatzeko erabiltzen denean, gaixotasun hori metafora bihurtzen da, eta gauzei egosten zaie gaixotasunaren izugarrikeria hori. Eta izugarrikeri ez ari garela, gerra eta bere metaforak. Osasunaren eta gaitzen terminologia gerrarako eta interes jakin batzuetarako erabiltzearen perbertsioaz aritu gara, baina alderantzizkoa ere ez da makala, hau da, gaixotasunez eta ari garela gerrako hiztegia erabiltzea. Oso urruti joan beharrik ez daukagu gainera. Pandemia betean alako metaforaz josi baitzitzaigun hizkera. Esaten genuen, gerra hura irabazi egingo genuela, COVID-a etsaia zela, eta garaitu egin behar genuela denok batera, osasun langileak kasik, ez dakit ez, soldaduak zirela, eta lubakian hor zaudenak ez, eta borrokaren lehen lerroan zaudenak. Eta beste gertatzen da minbiziaz, IESaz, eta beste gaitz batzu ez, aritzen garenean ere. Virusak gorputza inbaditu edo kolonizatu diola alakori, gorputzaren defentsak ez direla nahikoak, tratamenduak hil egiten ditula, zelulak, eta horoz gain, betiko esaldia, urliak minbiziaren kontrako borroka galdu duela. Gehienetan ez da noski intentzio txarrez esaten, baina ondorio ankerrak ditu, esaldiak. Azken batean, emaldezake esaten ari garela, persona hori ez dela behar beste borrokatu, eta horregatik gaixotu edo hildela, errua berea balitz bezala. Sontagek berak azalduko digu hori ere, ondo baino beto. Gerra egitea. Horra hor, jardun bakanetako bat, jendeari errealista izateko eskatzen ez diotena. Hau da, ez diote eskatzen gogoan izateko kostua eta emaitza praktikoak. Gerra agerikoa denean, ezin garrantzizkoagoa da gastatzea. Ez dago zuhur jokatu beharrik. Gerran, definizioz, ez dago gehiegizkoa den sakrifiziorik. Baina gaixotasune kontrako gerrak ez dira izaten eskaera hutsa, arreta handiagoa jartzeko edo ikerketara diru gehiago bideratzeko. Metafora militarra modu bat da gaixotasun bereziki beldurgarria deskribatzeko. Beldurgarria atzerritarra bezala, bestea bezala, gerra modernoko etsaia bezala. Eta gaixotasuna deabrutzearen eta pazienteari zerbait leporatzearen artean dagoen jauzi hori beti egiten da. Pazientea biktimatzat edukita ere. Biktimek errugabetasuna dakarte gogora. Eta errugabetasunak erlazio bat adierazten duen termino ororen oinarrian nahita ez dagoen logika dela eta errua iradokitzen du. Badakit itzultzear zarela metaforaren kobazulora. Lehen eguzki printzek berriz elkartuko gaituzten arte. Metafora kobazulo ilun, metafora lilura iturri. Uragabe, ezin bizi, eta arekin bizi izan da ere nahiko lan batzuetan. Nahiko lan guk eman dizugu zuri, entzule, gaurko saioan ere. Beraz, bagoaz, gaur 8 izango gaituzue, berriz hementxe. Ordura arte, ondo ibili guztiok eta guztiak. Eta minik hartzeko modurik ez egin. Izan fikzio konpartitu bat da errealitatea. Baina gutxitan aipatzen dugu metaforen gerratea. Berben jabe izatea da arma fulminantea. Zer da dibidez
gehiengoaren naia. Poesia fosildua. Edukia eta gidoia, Irene Arrarats Lizeaga eta Maialen Berasategi Katalan. Irakurketak: Arantxa Artola Aldanondo, Leire Errandonea Garzia Larratxe, Mirentxu Larrañaga Zueskun, Ane Ubegun Goikoetxea eta Nerea Urriza López. Muntatzea: Oli Artola Apeztegia eta Lara Madinabeitian Anklares. Musikaren hautaketa: Arantxa Artola Aldanondo eta Maialen Berasategi Katalan. Musika: Euskatalitesen Iparragirre Abila dela. Anariren Otzanak. Kau Korikuraren Trenen eta Ola Ola. Sorotan Beleren Arratsalde honetan. Antxon Balberderen Hitzez hitz. Zutagar taldearen Jotake. Tapia Taleturiaren Urkiola. Merina Gris taldearen Saiatzen naiz. Lier taldearen Itzalari. Gutarrak taldearen Metaforen gerratea. Aipuetako musika: Iñar Sastreren Souvenir. Bufalo taldearen Meteore eta Koban. Audience taldearen Mexican High Alai. Peio Ramirezen Suaren Sua. Enrique Solinis eta Daniel Garairen Marionas. Gira naiz taldearen Itzao. Ditu nire hiztegiak, beti gorako egiak eta arrazoi erdiak. Bat eta bera dira niretzat txamponaren alde biak. Duintasunak badu bailana tauzaitxarra izerdiak. Zintzoa banaiz nik ez dakit zer eskatzen duen herriak. Notiziak ala berriak. Gu baino ezote dugu hitzak pentsatzea hobe. Geu izan beste inoren berben oihartzun bihurtu orde. Mundu eta pentsa molde ezberdinen traduktore. Itzak itzuli, itzak itzartu, itzalpeetan ez gorde. Hankak zeruan, burua bero, bizi gaitezen gero ere. Ta eguzkiak argitzen badu, beltza etxipen kolore. Eman dezagun umore.